Bueno, arratzalde on danoi eta ongi etorri udalozoaren ohiko bilkura honta. Eta bueno, gaurko lanzerrendakin hasiko gea. Lehenengo puntun daukeu, aurreko bilkuretako akten onespena hala badagokio. Bueno, 4 akta dauzkeu, kasu hontan, eta bueno, banan-banan jungo gea. Lehenengo akti daukeu, urriak 15ekue, ezoikue izentzala, eta danok geunden bertan. Orduan ez dakit, batematek horri buruz zehoz esateko dauken, onartutzat emate dugu orduan. Biharrengo aktie daukeu, azaroak 26ekue, eta hor ohiko bilkurie euki gendun, 2 faltazien, Imanol eta Iraitz, bilera hortan. Baina, bueno, batematek zehoz esateko akta horri buruz, ez, orduan horire onartutzat emate dugu. 3. aktie daukeu, abenduak 10ekue, ezoikue izentzana baite, eta horret dano gaundenak, honen ingurun batematek, ez da, horire onartute. Eta azkeneko aktie daukeuna da, abenduak 18ekue, haure ezoiko bilkura izentzala, eta hemene dano gaundela. Horri buruz, ez da, orduan, haure onartute. Eta, bueno, puntukin hazi aurretiken, esango dugu gaurko ohiko bilkura hontane danok gaudela. Gero bozketatan da, ez egoteko inongo zeik. Biharrengo puntue daukeu, 2026 ekitaldirako Azkoitiko udala, Zubiaurre elkargune institutua, Azkoitia lantzen ezearen aurrekontuak eta aurrekontu kontsolidatuaren hasierako onespena. Hause pentsatzet izango ala gaurko puntoik luzena, eta lehenengo neu hasiko naiz azalpen batzuk ematen aurrekontu ingurun, eta gero emango izute etitze, talde danoi, honen ingurun esateko edaukezutena esateko. Emendakine, nikoin azalpenetan esan ingot, emendakin bate badaola, eta gero danok azalpenak emateke unien, lehenengo emendakine bozkako deu, eta gero horren emaitzakin aurrekontue bozkauko genuke. Orduan, esango deu, punto hontan, aurratu deu, 2 bozketa aukiko jau, aurrekontu honek, hori da, emendakin bat daukelako, eta orduan, emendakin esplikako deu pixketa aurre oso, eta gero ja aurrekontu espediente osue jarriko deu bozketan. Espediente osuk osatzeu, Azkoitiko udaleko 2026ko ekitaldiko aurrekontue, 18.710.000 eurokue izengoala, Zubiaurre elkargune institutun aurrekontue izengoala 2026 ekitaldirako 1.167.000 eta 700.000 izengoala, eta Azkoitia lantzenen aurrekontue 2026-erako 3.206.162.000 eurokue izengoala. Eta aurrekontu kontsolidaue 2026 ekitaldireko izengoa 22.108.000 eta 37. Urtero esate deun bezala, ez da 3 aurrekontun batuketie, baizik eta nola elkarren artien diruek eman ekeien, elkarri emate zaizkon diru hosek kendu ekeien. Aurrekontun espediente honek, bestalde dauke bate, aurrekontun edukisa asaltzeun memori bat, dauke bate egonkortasun eta finantza iraurkortasun helburuk eta gastu arauei buruzko kontu hartzaien txostena, konpromiso kreditun eranzkin ere bai, transferentzia arrunten eranzkine, zorpetze eranzkine, pertsonalan eranzkine, inbertzizun eranzkine, udal lurzoru ondarearen eranzkine, aurrekontu kontsolidaue, zer nola gelditzean, aurrekontun betearazte araue, 2025ko aurrekontun aurrelikidazizue baite, eta 2025ko irailin otamarre arteko aurrekontun kapitulozka ezekuzizue ere bai, bertan dao, ekonomia eta finantza txostenare bai. Orduan ikuste usten bezala, txosten nahiko lodixe da. Orduan, importantenak 3 aurrekontu dauzkela, lehenengo daukeu elkargune institutun aurrekontue, eta elkargune institutun aurrekontuatik esan, 1.000.000 bat, esan detan bezala, 1.167.000 eta 700 eurokue dala, eta orokortasun batien lehengo urteko oso errekontu antzekue dala, eindixo izen da pertsonaleko gaztuk 3 aurrekontutan 2ko igoera bat aurriko zizako be 2026-erako, eta gero hemen, gaztuik potolonetakue da elkargune eraikine
dakizuten bezala, más 4 izaku zerbizio hori ematen, eta hor, lehen gortetiken 2006-reako, 20.000 euro gexo aurre ikusteikeu, kostie ertengo jula. Orduan, aldaketa hosiek einde, esanetan bezala aurrekontu nahiko jarraikotasuneko da. Azkoitea lantzenen aurrekontu idagokizonez berriz, 3.606.000 euro eta 162 eurokue da. Tamen esango deu, orokortasun batien pertsona badaukeun bertan lanien, eta 2ko igoerie soldatatan aurre ikusteala. Eta gero hemen, azkeneko urtetan, dakizuten bezala, txaloneko eremuko obrak aurrea ematen aigea, eta datorren urteako lizitaute daukeuia, eta martxan da hoia barruko, hor barrun jungoien etxin barruko urbanizazizun zati baten lanak aurrea ematie, eta 2 milioi inguru pasa horrena da gaztue, eta hori daukeula aurre ikusike Azkoitea lantzenekue. Eta gero, joko igexena emateuna, behintzet aurrekontuik garrantzitsune esango deu konsolida gontan dala udaletxeko aurrekontue. Orduan, esanetan bezala, 18 milioi, 700 eta 10.000 euroko, 710.000 euroko hori da aurrekontue izengoa. Asko eman du aurrekontuk aurten gontan, hitzeiteko, bai egin diteun batzordiek, hoi normali baino gezo egin diteulako, eta gero negoziaketare luze jundilako. Esango deu, udal gobernu honek aurrekontun aurkezpena azaroak 18 eintzula, eta orduan aurrekontu proposamen bat aurkeztuzun, batzordea. Eta ondorenin, aktatan ikusi deun bezala, eta onartu dikeun aktatan ikusi deulako, abendun bi ezoiko bilkurare ingenitun, eta ezoiko bilkura hosek etxekore normalien irizpenak eman da egon berdebelako, hor azaruek eta 7 abenduek 3, abenduek 15 eta abenduek 25 batzordiek euki genitun. Batzorde hosetatik aparte, aurrekontue aurre atea lizeteko negoziaketa batzuk egon die, gexen bat udal gobernue oposizioko bi alderdi nagusinekin bildu da, batea, bilera hosetan, Azkoitea bai eta EH Bildukin. Eta, hosedanan ondorixoz, daki usten bezala aurrekontue plenoa ekartzeko lehenengo batzorde batetik pasaute hon berdu, eta irizpena eman da egon berdu, eta irizpena eman ginen abenduak 22ko antolakuntza batzordien. Eta hori da gaur hona dakarreun aurrekontu espedientie. Esan detan bezala, horri emendakin bat zartuzako. Orduan, espediente hortan nabarmentzekue, esango deu, lehengo urtin baino, esan detan bezala, 18.710.000 euroko aurrekontu badala, lehengo urtekue baino, 1,81 haundixoue. Eta, pixkeo jungo naiz, departamentuzka, nabarmentzeko aldaketak, dauden partidak zehaiteko. Bai esango deu, irizpenea eman genuen aurrekontu hontan, azaroak 18 aurkeztu zan, aurrekontu berdine ez dala, baizik eta eontzien negoziaketa, eontzien bileran ondoren, gobernu honek aurkeztuzun aurrekontue batzorde harta, ja aldaketa batzuk txertaute zauzken, o partida batzuk behintzat txertaute zauzken, o konpromiso batzuk txertaute zauzken, oposizioko taldiek eskatze zituenak. Orduan, aurrekontu hontan ja zartute daude beste taldien ekarpen batzuk. Ogazunien esango deu, orokortasun batien, lehen esan detan bezala, beste bi aurrekontutan bezalaxe, bai elkargunen eta bai Azkoitea lantzenen, pertsonaleako 2ko igoeria aurre ikuste deula. Eta gero bate, UEMako ekarpena 2ko igoeria aurre ikuste alako bate, 17.500 euro aurre ikusi dikeu, eta 2008 azkeneko momentun kreditu aldaketa batekin jarri deu partida bat, dala dakizuten bezala lehengo urtin urtarrilien sortu zan Inaziotar bideko herrixen elkartie. Orduan, elkarte horrek ekarpen batzuk onartu ditu bere juntatan,
eta 2008ko jarri inginu zen 2.200 euro, eta 2006 ere 2.200 euro aurreikusi indikegu jartzia. Hirigintza arluen, 2008ekiko, nik esango nuke igoera nabarmena dauke, 110,85 igotzea, guztire 651.500 euro dauzkeu. Hor nabarmentzekuk, alde batetik daukeu plaza berri azterketa tekniku iteko 15.000 euro jarri iteu, uxerri inguruko saneamentu lanak etxeko 250.000 euro jarri diteu, bai esan hemen gaztue 250.000 izenarren udalan ekarpena 54.000 inguru izengoala aurre ikuste deula, zeren aurre ikuste deu batxe jaurlaritzai dirulaguntzi ezkauko xoula, eta dirulaguntzie eman ondoren gelditzean gaztue, iruzatiken ekie daukeu aurre ikusite dala udala, bertan bizidinak eta Gipuzkoako urakek. Bestalde, batxe udal eraikinean energia aurrezteko 75.000 euroko partidea jarri da, eta baita jarri da berriztagarri hidroelektrikukin zeikusiteko inbertsizu 15.000 euro jarri die batxe, berriztagarri hidroelektrikukin zeo seinalizeteko. Eta batxe beste 50.000 euro azokako plazan komunek berritzeko aurre ikusi die. Batxe hemen da osartute 175.000 euro ambulato xotiken altziberrea eta hon espalo hortan inbertzixo bat berritu iteko, bertan behintzet aktuazixo bat eteko. Festai dago kisonez, guztire 350.000 euroko aurre ikusi da, lehen gurtin baino 8,6 gexo, eta esango dugu orokortasun batin partida asko mantendu indiela, baino igoerak daude gexen bat txertaute jasetako partidetan. Hor, azkeneko urtitan euneko ekintza gexo sartzen nahi gehala, eta horrek, berrak gehitu itetula. Kirolai dago kisonez, 1.109.150 euro aurre ikusi die, iez baino 76.150 euro gexo. Eta hemene, elkargune institutuei 11.650 euro gexo aurre ikusi die, gexen bat lehen aurratu detan, Mas4 bere kontratu batiken 20.000 euro gexo emati aurre ikusi dalako, eta diferentzio horrek udaletxetik hartetzeulako, eta gero, elkarte batzuire dirulaguntza batzuk pixke gehitu intzaizko belako. Mosen hartin daude, Iraur Gizazkibaloie, Maratoi Erdixe, Xake eta Naitasuna Mendibazkunie. Eta urten, txipitxapake tokau itea organizatzie 2006 bere karreri eta horrakore aurten jarri indie 6.500 euro. Kultura eta gazteriai dago kisonez, guztire 1.351.550 euroko aurrekontu izengo, eta hemen, musika eskoliei dauzkeu aurre ikusitea 14.000 euro gexo matie, bertako ajustetxo batzuk eiteko, bertan zuzendaxe ere badaolako bandako zuzendaxe eta bertatik kudeatzealako, orduan, hortako 14.000 euro gexo jarri die, eta elkargunene kasu hontan gazteria saila 8.000 euro gexo aurre ikusi die, bertako kontratazizun igoerie dalako. Bai ezan, nabarmendu musik eta antzerki ekitaldixetako guztire 215.800 euro aurre ikusi dila. Hezkuntza eta euskeran, euskerako partidak 30.000 eurotan iso die, eta hor esango deu, nabarmentzeko alde batetik euskera ikasteko doakotasune bermatze deulako udaletxetik, bai ikusten nahi gehala hor eskaera geruta gexo daula, eta horrek etxeiu, zemat eta jende gexok doakotasune, ikisi euskeraz, nola doakotasune bermaute daukeun, udaletik emate duen dirulaguntza hori goraka dijue. Eta bestalde batxe, lehen urtin hartu genuen konpromisue ukatei isotzen jungo ginela dirulaguntzie, eta horire, urten 60.000 euro aurre ikusi die ukatei ematekore dirulaguntzie. Eta euskera sustatzeko ekintza planeakore 9.000 euro gexo jarri die. Hezkuntza arloi dago kisonez, 75.000 aurre ikusi die guztire, eta hemen logopedia zerbitzun dago igoerie, baina dakizuten bezala,
erabiltzaile kopurun arabera izetea ordaintze deuna, eta logopedia zerbitzue zeztu eta aspetiko udalakin batea daukeu hitzarmena inde, askotiko udaletxetiken kudeatzea, baina gero, bakoitzei fakturek pasau ite zaizko. Gizarte ongizati dagokionez, 0,4% azkundia izen du aurrekontuk, eta hemen, etxez etxeko laguntza zerbitzureko 850.000 euro aurre ikusi die, erabiltzaileek goraka dituztelako, eta langileek lan hitzarmen bat negoziatzen nahi dilako, eta aurratukot gaur firmau debela langileek lan hitzarmen hori. Azkeneko plenun erten entzun gai honek, azkoitea bai katasun, behari aiauzikola adostasunea aiaute zauela, 19 goizin ondik etzeuen adostasunik, eguardiko 3 aldin abisau ziuen adostasune zauela, baina abenduak 9 berrize bialdu ziuen ez zauela adostasunik, eta 10 meintzet ja esan ziuen adostasune zeuela, eta zeuden zai noiz firmauko zeben, eta gaur goizin firmau debe. Orduan, hori ere, txalotzekue, aiau aldimaie adostasun horta. Orduan, aurre ikusike daukeu, lan hitzarmen berri hortan egon leiken igoera hosek jarritako partida honekin lizitazio berrize jarri berko dugu martxan eta aiatzezakun. Gizarteratze programatakore 9,0 igoerie aurkeztu da, 286.000 eurotiken 312.000 euroa. Eta, diru laguntza batzutane doiketa batzuk egon die. Adibidez, Marea Urdinak elkartie behorrek, pixket, estan baino, geldiu iteiela adierazi debe, orduan, nola ekintzaik eta ez deben ingo, hauen diru laguntzie jetxein da. Darali elkartiei aldiz, 7.500 euro gexo aurrikusi zaizko, eta baite sortu da, azkoitiko babesarea, sortu berri dan, elkarte horrentzakore, 2.000 euro jarri die. Eta hemen esango dugu baite sartu diteula, 15.000 euro, hor, eragile talde batekin, herritar talde batekin, ostatu edo tutoretzapeko apartamentun proiektukin nola gabiltzen, nun ipini olako eraikin hori, biharrengo fazien jarraipena aiteko, 15.000 euro aurre ikusi die. Berdintasun eta prebentzizun, guztire 213.000 euro aurrekontu aurre ikusi da, berdintasunin 10.000 euroko igoera bat dao, eta prebentzizun 6.000 euroko igoera bat. Hemen bai esan, 2008ko LGTBI diagnostikoe etxeko martxan jartzeko diru bat aurre ikusi zala, 20.000 euro, diagnostiko hori martxan dao, eta hori 2006ko jarri deun partidia izen da, diagnostiko horren difusizu eta ekintza desberdinek aurre amateko 20.000 euro aurre ikusi die. Itzalduntzeko gaztue oinarte emakumeek ahalduntzeko jardueran barruen zauen, baina oin aparte jarri da, eta hor 12.000 euro jarri die, eta emakumeak alduntzeko partidie, 12.000 jetxi berrin, 8.000 jetxi da. Orduan horren nahi duezan, 4.000 euro batek geso daudela emakumeek alduntzeko jarduera desberdinek emateko. Eta bate aurre ikusi da, Azkoitiko udalaren berdintasun barne plana eiteko 15.000 euro aurre ikusi die. Eta esan detan bezala, prebentzizun 6.000 euro geso jarri die, eta hori da, ikastetxetan adikziun prebentzizoako, horire kontrata guite dugu, eta horrako, zerbizizue obio emateko 6.000 euro geso jarri die. Alkatetzai dago kisonez, 2006-eako 246.000 euro aurre ikusi die. 2008-akiko euneko 278,75ko igoerie dauke. Baina, esango nuke pixke desbirtua dute gelditzeala igoera hau, bi partida sartu diteulako hemen, eta batiz batek pixke desbirtuatzeu. Eta da, 2008 jarri genitun 300.000 euro gerakinetik aurrekontu parte hartzailitako prozesue martxan jartzeko, ontxe da hola momentu hontan bozketa fazien daudela herritarrak aukeratzen juteko ze proiektu nahi dituen. Partida hori etzeon txertatzeko aukeraik 2006-a, eta prozesukin aurrea jarraitu alizeteko 2006-en partida hori berrize jarri inbertzan. Orduan, hor jarri die 300.000 euro eta horrek etxeu pixketana desbirtu hau. Baina, aparte izango dugu bate, hortik aparte, bate gobernantza eta komunitate arloko kanpo teknikai bat, programa bidez, behintzet teknikai bat hartzeko bate 15.000 euro jarri diteula bertan. Bestela,
amendik kudeatzeie, komunikazioe, alkularitza, memoria historikue eta kreditu globala eta hauek lehengo urteko partida berdinek mantendu die. Lanak eta zerbitzuei dagokionez, 6,02ko jetxiera bat aurre ikusi da hemen, eta hemen esango deu, organo hontatik kudeatzeie gexen bat, eraikin, udaletxeko, udalan jabeku dien eraikit eta instalakuntza danan mantenu, garbiketak, energigaztuk, igogailun mantenuk, amendik kudeatzeie hoxe danak. Eta, jetxieri baldima dago pixket da baite, leda argitexe herrixen daukeunez jarrikeia, horreke urreztapen bat badaukeulako. Bestela, hiri altzarien programatan, 68.000 euro aurrikusi die, eta parketa lorategin programan, 153.000 euro. Bide publikotako programako 366.000 euro jarri die, baina, hemen ezan, hauek diela kexen bat, brigadiek, bide publikun orokorrin eitetxun lanak eta eitetxun erosketak, konpoenketa txikiseketa urtin zierretxeko ibiltzeien partida dauzkeula. Landa garapenai dagokionez guztire programa hontan 107.000 euro aurreikusi die, eta, hemen lehen urtin baino, 85.000 eta 500 euro gutxixo dauzkeu, baina, partide bat da, gexen bat, momentuz behintzet, zerribidi konpontzeko partidaik ez talako aurre ikusten. Zuzenien aurrekontutan, naiz eta gero esangotan bezala, konpromisotan asaltzean, jarriko deula berrize partida hori. Udaltzangoi dagokionez, 2006-ako 55.000 eta 200 euroko aurrekontu bat aurre ikustea, 2005-ko berdine. Eta esan hemen ez deula inbertsioik aurre ikusten, eta gexen bat diru haue juteiela, udaltzaingun ibilgailun konpoketa, erregai, bide seinalizazio, txakurren gordeleku eta hainbat materialen erosketata juteala. Ingurumenai dagokionez, 11,81ko jetxierie dao, guztire 1.949.999,80ko guztizko bat aurre ikuste deu. Eta, hemen daukeu alde batetik udal barneko garraio zerbitzuek, horronda 37.000 euro aurre ikustekeu. Mankomunidadien, pasadan urtin, oindala 2 urte ingenun antzekue indeu, bertan daukeu 110.000 euroko gerakine mankomunidadin, eta hori ezkau indeu, bueltatzeko, ordun aurre ikusi deu eskatze ziune baino 110.000 euro gutxixo aurre ikusi diteu, gero gerakinea jungoie emateizkuen 110.000 eurosek, eta gero gerakinetik ez osauko deu, urtie bukau alizeteko ordaintzeko eskaudiuen dana, eta guztire eskaudiue 1.648.999,50. Bestela amendik batxe dezan, bi partidatxo batxe jarri berrak euki diteula, esan detan bezala 2008ko aurrekontu parte hartzaietan onartuteko pare bat partida ezintzilako berriz etxertau, eta ondikene bukatz etxeke dauzkeulako. Alde batetik landarein baditzaien azterketi etxeko 12.000 euro, eta bestaldetik hori izan bat. Eta gero batxe aurre ikusi diteu Ibasek zaintzeko zarik ipintzeko 18.000 euro, iaz bezalaxe 3.000 euro partide jarri da biolur elkartientzako, eta gero 15.000 euro aurre ikusi diteu, udal baratzik leku saldatzie proposatze deu, pentsatzen aigea, eta lur berrisek alokatzeko 15.000 euroko partide bat aurre ikusi deu baite. Eta azkeneko, nik uste 5 urtetan nahi gehan bezala, landa lur zailen mugen digitalizaziokin ez egitzi nahi deu, eta hori eitxekore 53.000 euroko partide bat jarri deu. Eta bukatzeko, sustapen ekonomikui dagokionez, hemen ezan, gexena partideko guztizko totalan euneko handine iraurgi berritzeni emateizko partidak diela, eta hor euneko 7,80ko ige horie dauke, eta bestalde, gero hemen dauzkeu pixket, merkataritza, turismo eta patrimonixoei dagozkixo ben partidak, mantendu indiela gexen bat, herriko komertzio txiki eta ostalaritzako programan, hor 17.000 euro gexo jarri die, bertako bai alde batetik ekintza gexo sustatzeko, eta bestaldetik, dakizuten bezala lokalak alokairureko dirulaguntza dauzkeu, eta azkeneko urtitan, denda como tal produktuk saltzeko ez diea irikitzen, baina lokalak haidie betetzen zerbitzuekin. Eta
lehen urtine adibidez 4 aurrikusi genitun, eta 7 izen die, orduan, datorren urteak ore, nik uste 6 bateo aurrikusi deula, 6-ri behintzet laguntzi emateko morue eukidaiu. Hori gaztuei dago kisonez, eta zarrerak, orokortasun batien ordenantzake onartute daudelako, eta euneko 2,5 igoeria izen debelako zergadanak hori dana egunera hoin deu, eta lehen urtin bezalaxe, 410.000 euroko mailegu bat aurre ikusi deu, que printzipioz ez deu pentsatzen eskatzie, baina aurrekontun gazto batzuk eta sartzeko albidetu iteziun honek, eta hori jarri egin deu. Eta gero, lehen aurratuetan bezala, memorixen batea asaltzea, partida konkretutatik aparte, aurrekontu onartzikin batea, beste proiektu batzukin jarraitzeko konpromisu hartze deu, eta hoxen hartin, konprometitze geha, 2008 hainbat proiektuko partide hori, sobrau dana, eta aurreik uste deu 52.000 euro sobrau dila, txertau ingo deula, 2006-en, eta horrekin, Santa Clara eta kanpoko igerilekutako dijun espaloien hobetzeko proiektue ein, eta bate, eguzki plakak elkargunin jartzeko proiektue aurrea eman. Bestalde hartze du konpromisu bate, Txalonerrekako posta elektriku kendu eta lurperatzekue, hori aurrekontu eskauta daukeu, eta aurrekontu emate juen inzemateko edan, gerakinetiken jarri, eta proiektu honekin aurrea jutieko konpromisu daukeu. San Martingo aparkalekutan 2008 martxan daukeu proiektu ekie, eta proiektu hori bukatze juenin, eta inporti ez emateko edan eki ezate juenin, horire gerakinetik jarri, eta proiektu honekin aurrea jutieko konpromiso hartze deu. Adineko ostatu apartamento tutelauen proiektu esan deuna 15.000 euro jarri diteula pixket aurrea jarraitzeko iruitzezaku 15.000 eurosekin abergaigean kantidade bat zemat kostau leiken eraikin hori ekie eta horrekin jarraitzeko ere konpromiso hartze deu. Liburuteiko teiatue arreglatzeko, oposizioen ekarpen bat izentzan bate, itukinek zaudela eta hori konpontzeko, eta gu komentau genuen, itukine baino getxo teiatu ez zeuela arreglau berrin eta aurrekontu bat bagen eukela, 200.000 eurozinak, eta horire martxan jartzeko konpromiso hartze deu. Eguzki plakakin berriztagarri sei dago kisonez, geldiu geha, lehen urtetik txertauteko hainbat proiektukin elkargunien plakak jartzeko proiektu egingo deula, proiektu hori egin da gero, zemateku edan ezate jubenin, horire martxan jartzieko konpromiso hartze deu. Bastartxoko teiatue impermeabilizau eta klimatizazio konpontzeko lanak eiteko ere, partidie jartza konprometitze geha, bidik asfaltatzeko eta bazarri konpontzeko gerakinetik ondalaroi 1.000 euro jartza baite konprometitze geha, mankomunitateko ekarpena egin berdeu, 110.000 eurosek gutxixo jarri diteulako. Baita konpromiso hartze deu, iraurgi berritzenen energi maixe dao, eta mai hortan, energi bulego bat baiara maiakue eukitzeko, lanketikin hazi eta gaigean, egun konkretu batzutan behintzet askoikin energi bulego bat eukitzeko, herritarrak dauzkeben kezkakin soluzio bat eman alitzeko, behintzet atenditzeko moru eukitzeko, eta azkenik konpromisue bate, garbigoune mugikor bat herrixen zehar jartzeko, eta haure mankomunitatekin lantzea konprometiu ekegea. Orduan hau da, aurrekontue aurkeztu genduna irizpen horta, eta esan eta bezala emendakin bat dao, 3 alderdik aurkeztu deuna, emendakin hau, EAJ Bildu eta Azkoitia baik aurkeztu du emendakin bat, eta emendakinek esateuna da, nahi deu udal eraikinak zaindu eta gordetzeko partidie 20.000 euro kendu hortik, eta 2 partida berri sortu. 15.000 eurokin lokalak etxe bihurtzeko araudia eta lehen solairutako lokalak zerokotara jeisteko hor lanketa juridiko batein, haberze posibilidade hon leiken osek etxe bizitza bihurtzeko, eta biharrena bate kale nagusixe peatonalizatzie, horrakore 5.000 euro jarri diteu, elizataitik kabost biterte hortan. Bai ezan, sortuko hien 2 partida hauek, kontu hartzaietzak inditzein da gero, 2. kapituloko partidak izango litzezkela, ez diela inbertsixo bezala konsideratzen, baizik eta subkontrata hau olako
gazto arrunte izango litzekela, orduan aurrekontun osotasunin bakarrik aldauko liukena da, esan detan bezala, partide bat murriztu ingo litzekela, eta bigarrengo kapituloko bi partida berri sortuko genituzkela 20.000 eurokin. Horrek beste zerreztu aldatzen, ez beste eraskinik, eta ez sumak, eta ez ezerre, porque sumie berdin ez segitzeu izeten. Eta emendakin horrekin batea, ezadetan bezala, aurrekontuk memori bate badauke, eta memori hortan, nik oin ez dut irakurri, baino bazeuen konpromiso bat zana Elizeko teiatue konpontzeko 1.000 euro jartzie, diru laguntzie ematie parrokisei. Eta hori ere kendu ingo litzeke emendakin horrekin. Ikusi bezala konpromisotan ez dut irakurri, baina hori ere bazeuen. Orduan, bueno, pixket hau da onaino aieugea, eta hau da proposatze deun aurrekontue onartzie. Orduan, hitze emango izutet. Vale. Eskerrik asko, Ana. Udal talde sozialistatik jarrera arduratsu eta koherentea izan dugu aurrekontuen prozesu osoan zehar. Azkoitiak udal zerbitzuen funtzionamendu egokia bermatuko duen eta udalerriaren etorkizunerako proiektu estrategikoetan aurrera egitea ahalbidetzen duen aurrekontuak izatea bermatzeko. Abenduan jada, ohartarazi genuen, udal kontuak ez onartzeak ondorioak bizilagunek ordaintzen dituztela. Horregatik, alderdien arteko elkarrizketa eta akordioak lotzeko eskatu genuen. Aurrekontuetarako, udaltalde sozialistatik ekarpen eraikitzaileak egin ditugu. Herritarren benetako beharrei erantzutea bideratutako proposamen zehatz eta bideragarriak aurkeztuz. Hala ere, udaltalde guztiekin negoziazio zabalago eta pluralago baten falta sumatu dugu. Gobernu taldeak EH Bildurekin eta Azkoitiabairekin lehentasunez negoziatzea erabaki du. Udaltalde sozialista alde batera utzita, eta horrek mugatu egin du akordio adostuagoak eta ordezkagarriagoak lortzeko aukera. Udaltalde sozialistak aurkeztutako proposamenetatik bakarra sartu da aurrekontuan. Azkoitiko babesareari emandako diru laguntza. EH Bilduk eta Azkoitiabaik ere planteatutako ekimena. Gure beste proposamen bat, garbigune mugikor bat sortzea zen, bereziki beharrezkoa une honetan, ze lanen ondorioz, garbigunea hilabete batzutan itxita egongo da. Eta mankomunitatean gaia planteatzeko konpromiso orokor batera mugatu da, zehaztasunik eta eperik gabe. Desadostasun horiek egonda ere, uste dugu, udal aurrekontuek izaera estrategikoa dutela Azkoitiaren garapenerako. Horregaitik, eta zerbitzu publikoak eta beharrezko inbertsioak ez geldiarazteko, bozketan abstenitzea erabaki dugu. Udaltalde sozialistatik oposizio arduratsu batekin lanean jarraituko dugu. Azkoitiko herritarren elkarrizketa, adostasuna eta interes orokorra defendatuz. Eskerrik asko, Janire. Jose Joaquin. Bueno, gu lehenik eta behin garbi utzi nahi dugu teknikoen lana ez dugula inoiz zalantzan jarri, eta eskerrak eman sortu zaizkigun kezka eta zalantzetan laguntzeagatik. Eta bueno, hemintekenari buruz emango dugu lehen azalpena, horrekontuak bozkatu aurretik, hau bozkatuko dugulako. Bueno, ez da guk sinatu nahi genuen emendakina, baina aurrerago ere azalduko dugun bezala, herritarra eskaltetzeko, herritarrarekiko arduraz jokatzeko hartu beharreko erabakia. Jarriko diren bi partidak, guk oposiziotik eskatutako azken biak dira eta nola ez, jartzearekin ados gaude. Honela guk eskatutako partida denak onartuko dira. Eraikinak zaindu eta mantentzeko partidatik entzeari berriz ez genion zentzurik ikusten. Partida horretan 2005an aurten jarri nahi zenuten baino diru gehiago gastatu delako eta ondorioz hortik entzeak ez zuelako guretza behintzat esanka eta azbururik. Eta horrela azaldu genuen. Gobernantza eta komunitate saila sortzeko kanpo teknikari bat kontratatzea onartuko denez, eta herriko zein kale asfaltatzea denon arteko erabakia izan beharko lukeenez, partida eta konpromiso horiek moldatzea zen gure planteamentua. Zein kale asfaltatu behar ziren erabaki ondoren, gerakinetik jarriko genuen horretarako behar adina diru. Baina esan bezala, gure partida denak onartu izana eta aurrekontuak gehiago luzatu izanak herritarra kaltetzea ekarriko lukeelako, emendakina onartzea erabaki dugu. Eta emendakinen hori txartauta geho, aurrekontun onarpenari buruz, beste hainbat gauza. Gaurko plenun azaldu nahi duguna ez da soilik aurrekontu batzuei, bat baietz edo ez ezatea. Naiz eta horrek ere garrantzia handia duen.
Horrez gain, gure ustez nola gobernatzen den udadalau, zein joko arauekin, eta horrek herritarrengan zer ondorio dituen ere azalduko dugu. Lehenik eta baina azaldu nahi dugu aurrekontuen auzi honetan zergaitik egin dugun oposizioko bi taldek bat. Arrazoia oso sinplea da. Aurreko urteetan adostutako aurrekontuak behin eta berriz ez direlako bete. Ez gara ari iritzi kontuez, datu ez baizik. Orain dela 2 urte hartutako hainbat konpromiso oraindik gauzatu gabe daude. Atletismoko pista, Ibaiko barandiletako saretxoak, gazteen buru osasunaren lanketa, coworking gunea, skate parkea, herritarrek udaletxeekin harremanetan izateko aplikazioa, ipintzako komunak edo elkarguneko areto nagusiaren egokitzepena besteak beste. Ia denak oraindik hasi gabe daude. Horregaitik esan genuen aurreko agintaldian ez genuela aurrekonturik negoziatuko ondoren beteko ez baziren. Iaz ere guk aurten izan dugun jarrera bera izan genuen, baina azken unean EH Bildukin adostasuna lortu zenuten. Aurten ere, udal gobernuaren aurrekontuei ekarpenak egin dizkiegu, eta aurrekontu hobeak eraiki ditugu. Etxebizitza, partaidetza, adinekoentzako apartamentu tutelatuak, energia berriztagarriak, espaloien konponketak, babesarea edo herritarrek parte hartze prozesuetan erabakitakoa gauzatzea lehenetsiz. Naiz eta oposiziotik gehiengoa izan, negoziatzen jarraitu dugu. Udal gobernu honek inoiz egin ez duen bezala. Pasaren urteko ikusi besterik ez dago. EH Bildurekin gehiengoa lortu zenuten momentu berean bukatu ziren negoziaketak. PSE-ri ere proposamenak egin genizkion, naiz eta bere botoek gehiengoa aldatu ez, baina ez dugu erantzunik jaso. Guk ordea ari genuen herritarrentzat aurrekontu hobeak lortzea zela helburua, ez taktika politikoa. Eta hemen iristen gara puntu larrienera. Legeak dio, abenduaren 31 baino lehen aurrekontuak onartu behar direla. Beraz, ardura nagusia, plenoa deitzeko bete beharra duena dauka, kasu honetan alkateak. Oposizioko gehiengotik aurrekontuak onartzeko prest geunden. Aurrekontuak markatutako datan onartzeko ez zegoen inongo eragozpenik. Eta hala ere, alkateak jakinaren gainean ez zuen legea bete. Behin eta berriz gogorazi genion, baita idatziz ere, baina ez zuen pleno deialdirik egin. Horrek ondorio oso larriak ditu. Demokrazia albo batera ustea eta boterea alderdi baten mesedetarako erabiltzea. Oposizioari bere lana egitea oztopatuz. Erabaki horren ondorioz, 2025ko aurrekontuak luzatu dira, eta horrek proiektu berrien eta lehendik zeuden batzuen atzerapena ekarriko du. Baita izendatutako diru laguntzena ere. Hau da, legeaz betetzea herritarrak kaltetzen ditu, eta hori oso larria da. Hori guztia jakinda eta herriari kalterik ez egiteko arduraz jokatu dugu beste behin. 2026ko aurrekontuak onartzea erabaki dugu, guk eskatutako partida guztiak onartu direlako, baita guk udal gobernuak jarri dizkigun beste baldintza batzuk ere, eta beti bezala desadostasun politikoen gainetik herritarren interesa jarri dugulako. Baina ezin ditugu aipatu gabe utzi beste pare bat gai kezkagarri ere. Batetik, elkargunearen kudeaketa. Urteak daramatza atzerapenarekin. Azpiegitura zaharkituta daude, eta kexak jasotzen ari garela, azken batzorde batean ere, ohartu dizuegu. Bestetik Azkoitia Lantzen, Oinartxoko lixibiatuen arazoak urtero 100.000 euro inguruko kostua du oraindik. Eta Txalon Errekako urbanizazioan berriro ere herritarren diru kopuru handia enpresa pribatuen mesedetarako erabiltzen ari zarete. Gainera, 2005tik aurrera, sozietate anonimo honek arau publikoak bete behar izanak udaleko aurrekontuak baldintzatu ditzake. Horrek, Azkoitia Lantzenen kargua hartzera bultzatu gaitu. Laster izango duzu erabaki horren informazio gehiago, baina aurreratzen dizuegu, herritarrei gardentasunez azalpenak emateko azterketa sakon bat eskatuko dugula, etorkizunean entitatea uistea ere mai gainean jarriz. Eta amaitzeko, esan astinitu egingo garela, baina idea batekin gelditzea nahi genuke. Guk ez dugu aurrekonturik nahi edozein modutan. Aurrekontuak tresna demokratikoak dira, herri baten lehentasunak adierazten dituztenak, eta joko arauak aldatzen direnean, demokrazia da galtzen duena. Guk garbi daukagu, legea bete, adostutakoa bete, eta herritarren ongizatea alderdien interesen gainetik jarri. Bi hitzetan esateko, arduraz jokatu.
Eskerrik asko, Joaquin, Asier. Bai, bueno, 2008ko aurrekontuen baloraizun, EH Bildu eta Azkoitia baik 2026ko aurrekontuetarako iniziatiba politiko berria abiatu genuen elkarrekin. Multzo ezberdinetan banatutako 20 proposamen eta beste hainbat konpromisoren akordioa adostu genuen. Eta horrela azaldu genuen publikoki abenduaren 24an. Onartutako proposamen eta konpromiso horien artean daude bat, prozesu parte hartzaileak, gobernantza eta komunitate zaila sortzea. 2004ko aurrekontuetan gure desadostasuna agertu genuen zentzu horretan. Izan ere, parte hartze prozesuak ondo kudeatzeko ezinbestekoa da alkatetzatik, hau da alderdi baten kontrolpetik ateratzea. Zail berriak bere autonomia propia eta norabidea zein erritmo propia izan behar dituela ulertzen dugu. Eta hemendik aurrera ematen diren prozesu herritarrak bertatik kudeatuz. Urrats berriak ematen ari gara, baina oraindik politika kultural parte hartzailea sortzeko asko falta zaigu. Horretarako modu bakarra praktikara eramatea da, eta prozesu bakoitzetik ondorioak ateratzea eta hobetzen jarraitzea. 2. Trantsizio energetiko eta klima aldaketaren aurkako neurriak. Trantsizio energetiko eta klima aldaketari buruzko plana onartu genuen. Garrantzitsua deritzogu. Burujabetza energetikoaren bidean, energia propioa sortzeko behar diren bitartekoak lantzea, Ekiolarekin egin dugu proiektu bat, baina bitartekoak ipintzen jarraitu behar dugu. Eraikin publikoetako energia kontsumoa murrizteko neurriak hartzea edota gune berdeak berreskuratzea. Eta zaintzea, txiki golf, igerilekuko berdegunea, energia bulegoaren beharra, emergentzia klimatikoaren eta bere ondorio dramatikoa gero eta ageriakoak direnez, beharrezkoa dugu dagokion ardura eta begiradarekin kokatzea gai honi. 3. Obra eta proiektuak. 2024 eta 2025 aurrekontuetan hainbat proiektu proposatu genituen, eta batzuk oraindik egin gabe jarraitzen dute. Hauei jarraipen egiten segituko dugu. Iaz, 2025an, EAJak eta EH Bilduren artean adostu genituen aurrekontuak. Santa Clarako eta Piztina irekiak arteko ibilbidea konpontzeko azterketa egiteko hartutako konpromisoan ez da urratsik eman. Gure iritziz beharrezkoa da, Santa Clara auzoko irisgarritasuna eta mugikortasuna bermatuko duten proiektua gauzagarri egitea. Bestetik, Plaza Berriko azterketa ekonomikoa egitea beharrezkoa ikusten dugu. 4. Mugikortasuna. Kale Nagusiaren oinezkoentzako gune bihurtzea edota herriko parkinguneen azterketa egitea. Kale Nagusiaren oinezkotasuna EAJak azken une arte ez du nahi izan, EH Bilduk eginiko 2 proposamen hauek aurrekontuetara gehitzea. Azkenean, 3 alderdiok emendakin bidez elkarrekin aurkeztuko ditugun 2 proposamenak dira. Batetik, etxebizitza parkea handitzeko neurriak hartu eta urratsak ematea. Zona tentsionatu gisa izendatua dauka Eusko Jaurlaritzak Azkoitia. Eta horrela onartu genuen iazko udaran. Zentzu horretan, beharrezkoa iruditzen zaigu etxebizitza politika malguak sustatzea. Gure iritziz, azken 2 hamarkadetan etxebizitza libreen aldeko politikak sustatu dira. Eta ondorioz, gure herrian etxebizitza eskubidea bermatzeko eta gazteen belaunaldien etorkizuna ez hipotekatzeko beharrezkoa iruditzen zaigu bestelako neurriak ere indarrean jartzea. 2. Kale Nagusia ibilgailu ez motorizatu eta oinezkoentzako lehenestea. Balio handiko urratsa dela deritzogu. Duela urte batzuk bezala berriro erdikalea herritarrentzako eremu bihurtu nahi dugu, eta ez ibilgailuena. Zentzu horretan, oinezkotasuna lehenesteko araudia osatzea izango da hurrengo urratsa, guztion onurarako izango dela iruditzen zaigu. Bide batez, Kale Nagusiko biztanle, dendari, nekazari, saltzaile eta erabiltzaileekin egoteko asmoa dugu, proposamen hau guztion artean lantzeko. 3 alderdiok batera aurkeztutako emendakina da, baina bide batez, alderdi sozialistari ere zuzentzen gatzaizkio. Proposamenarekin ados bada, emendakina babestu dezan. Emendakina onartzearekin batera, espero dugu alderdikeriak albo batera utzi eta urratsak emango ditugula. EAJak gutxiengoan oposizioaren iniziatiba berri hau oztopatzeko ahaleginetan ibili da. 2026ko aurrekontuak onartzeko osoko bilkurari deitzeari uko eginez. Ezohiko egoera sortzeaz gain, herriaren beharrei aurre egiteko diru partidak ez onartzearen ardura politikoa oposizioari leporatu dio. EH Bilduk aldiz ekimena hartu eta arduraz jokatu du.
Azken egunotan, alkateak adirazi du prozesua aurreikusita zegoena baino gehiago luzatu dela. Bi aldeak ez direlako orain arte ados jarri. Adostasuna izan bazegoen, EH Bildu eta Azkoitia Bairen artean. Garbi utzi nahi dugu aurrekontu prozesuara EAJaren erabakiz luzatu dela. Behin eta berriz akordio batera iristeko zailtasunak areagotu ditu. Izan ere urte amaieran aurrekontuak onartuak egon beharko lukete. EAJak betoa ipini ez balio oposizioaren gehiengoaren aurrekontu proposamenari. EAJak agintaldia gutxiengoan gobernatzeari ekin zion. Aldiz, gehiengo osoa balu bezala jokatzen du. Azkoitia Lantzenen 2026ko aurrekontuetan ere, oposizioko alderdien abstentzioarekin onartu ditu. EAJaren ia 3 aldeko bozka eta oposizioko 4 abstentziorako bozka. Hor ere bakarrik gelditu zarete. Azkoitia Lantzen, orain arte sozietatean izaera izan du, baina 2026tik aurrera sozietate publiko izango denez, aurrekontu kontsolidatuen egonkortasun azterketan ez du helburua betetzen. Beharrezkoa da, Azkoitia Lantzenen ibilbideari ahalik azkarren amaiera egokia ematea, eta horretarako udaletxeko ordezkari guztion inplikazioa. Eta, iragarri du, baina Azkoitia Baik ezin du zeregin garrantzitsu horretatik kanpo gelditu gure ustetan. Komunikabideetan eztabaidatzea. EH Bildu izan da komunikabide eta sare sozialetan alderdien artean eman den ikamika elikatu ez duen bakarra. Ikusi dugu, EAJ eta Azkoitia Baik gogoz ekiten diotela alkarri, tikitaka horretan. Eta guk ez dugu estrategia hori konpartitzen. Udaleko ordezkariak horrela mogokaritzea instituzioaren kalteko dela deritzogu. Nahiago dugu zalaparta gutxiago eta goza konpontzeko bitartekoa jartzea. EH Bilduk 2026ko aurrekontuak bideratzeko proposamenak mahai gainean jarri ditu. Eta azken unera arte akordioa posible izan zedin lanean aritu gara. Lasaitasunezko mezua igorri genuen akordiorik ez zegoenean. Eta lasaitasun horrekin aritu gara lanean. Adostasun bat bilatzeko genuen ardura eta konpromisoarekin. Orain, akordioa gauzatu denez, gure xedea izango da, Azkoitiaren aldeko politika garden, parte hartzaile eta ausartak ezikitzea. Eta aldi berean, azken urteetako aurrekontuetan adostutako diru partidak eta proiektu asko adostu genituen bezala betetzeko eskatzea. Orain gauzatu gabe bai daude. EH Bildu jakinarazi nahi dugu gure taldeak abstentzioa bozkatuko duela 2026ko udal aurrekontuak onartuak izateko. Erabaki hau hartu dugu Azkoitiarren interesak lehenetziz eta oposizioak proposatutako proiektuetako asko sartu direlako azken dokumentuan. Pixket erantzuten hasiko naiz, porra aluzionez. Txandaka jungo naiz, ja nire arrazoi eman berizut. Nik ustet jakinen gainen euki zaitugula, denbora guztixen nola zeuen, aurrekontu negoerie, baino udal gobernu honek lehengo bileratik eta lehengo batzordin eta batzorde askotan esantzun eta aktane alaxe azaltzea batzordetakotan, akordixo ban nahizula lortzie aurreko urtetan eindan bezalaxe, aurrekontuek aurkezteko, gobernuek daukelako aurrekontuko aurkezteko egin beharra, eta aurkeztetun aurrekontu hosek, beharek adostutekuk zien aurrekontu batzuk nahi zitun. Eta hori garbi azaldu deu, hasiera-hasieratik. Aurtengo nobedadie izen da, zuek esan deuzte bezala, EH Bildu eta Azkoitia Baik bat eintzen utela, eta ja lehengo batzordien zuen ekarpenak eiteko batzordie egin gendunin, azarueko eta zazpixen, batea aurkeztu zenuten proposamen bat. Hor momento batin esan dezu, azier partide batzuk zuek ezkautekuk zila, hau etzila guk ez dakiu zuen arteko akordixo hortan, ze partide dien batek ezkautekuk eta zenek iztien bestik ezkautekuk. Guk dakiuna da, zuek ze partida ezkauzen ituzten. Eta hori ikusike, azaroak 27 egin baldin bazenuten, bai alderdi sozialistik bere ekarpenak eintzitun, eta beste bitaldieke ekarpena aurkeztu zebenien,
azaroak, abenduak 3, beste batzorde bat eduki gendun, batzorde hori teoriz izen zan ordenantza fiskalak berrize plenoti pasau genitulako irizpena emateko, rekursuei erantzune eta ordenantza fiskalan irizpena emateko, eta anain baten, Azkoitia Baik eta EH Bilduk beste proposamen bat aurkeztu zeben. Proposamenare, 310.000 euroko eskaera batzuk zauden, partida batzuk eskatze zien, eta kuadraute zetorren ze partidateatik kenduko zien 310.000 euro osek. Baina ordureko, nola azaroak eta zazpixen proposamen bat egin dezauen, geldiuta geunden batzorde ondorenien, elkarrekin hitzeiteko, udal gobernu honek proposamen bat prestaute zaukelako zuei, zuek lehen eintzen duten proposamenari erantzunez. Orduan, hor, udal gobernu honek beste bi alderdixei behauen lehenengo proposamena eskaini aurkeztu zikon. Proposamen hori aurkeztute, ikusite batzordin beste proposamen bat azaldu zala, 310.000 eurokue, geldiu ginen, abenduak 9 uste zala, bilera bat eiteko, nola ikuste zan proposamen hori, ozer, hitzeiteko. Abenduak 9ko bilera horta, 3 alderdixok elkartu ginena, EH Bildu eta Azkoitia Baik beste proposamen bat ekarri zeben. Eta ia, etzan 310.000 euro eskatzen zin, 409.000 euroko partidak eskatzen zin. Hor, gure sorpresie erakutsi gendun, esan ez, normalien gerturatzeko izeteiela akordixuko intentatzeala negoziatzie, baina kasu hortan, 310.000 eskatzetik, oin 409.000 euro eskatzea pasauzan. Eta izan berdeu, proposamen hortatik, etzeatela moiu, adostasunen lortu deune arte. Zeuen hartin, adostasunez hauela esan ez, baina hasiera-hasieratik esan zuen udal gobernu honek baite, udal gobernu honek adostasunik ezpasun lortzen, aurrekontun deialdixe, plenon deialdixe etzula ingo, baite. Orduan, legik ezateu, azaroako eta 11 baino lehenuo, abenduako eta 11 baino lehenuo onartu berdila, baino legik ezateu baite, ezpai onartzen aurrekontue prorrogaute gelditzeala. Orduan, iruditzezat, udal gobernu honek arduraz jokau dula, porque aurrekontue askotan esantzatzute, aurrekontu bat aurkeztie, jakinde, zuek gehiengo daukezuela, eta aurrekontu horri nahi dizkotzuten emendakinek einleikozkotzutela, eta emendakin hosek ertenengo bela, hori ez dala udal gobernu honen aurrekontue, baizik eta dala oposizioen aurrekontue. Orduan, hortako, oposiziuk gehiengo baldin mauke, gobernatzie, erabaki da zela, baina udal gobernu honek oposizioen aurrekontu batekin ez dula gobernako. Baina hori, hasiera-hasieratik esan zitzai zuten. Ondoren, berrize beste proposamen bat egin zitzai zuten, 11 uste, abenduak 11, ja ez aurretiken eindeko 115.000 euro asek egin zila pixket, ondik 310.000 ez geneukelako, eta baizik eta 409.000 euro eskatzen ituzten, eta 409.000 euro emate zitzaizkizuten. Egixe da, konpromiso batzuk sartu genitula, eta konpromiso horiek, batzorde baten intuioen berri zen genitun, bat obeste igual etzila gustatzen, baina esplizitoki, inungo momentun, gobernu honek etzun jasotzen, hortik nola moiu leike genuen, entzute genuen bakarra zan, zuen adostasune, eta zuena obiozala, bestik ez genuen nahitzen. Ikusike, 409.000 euro eman da zaudela, eta konpromiso hoxetan egon leikezula olako desadostasun bat, gobernuk erabakizun, aurrekontu proiektu zue ekie, 409.000 euro hoxekin, eta batzordi hotzeikie abenduako eta 2 eta irizpena ematie behintzet aurrekontuei. Eta aurrekontu proiektu zue batzorde horta eman eintzan. Baina bazauken aldaketa bat, zala, konpromisotatik, San Jose egoitzako igogailue jartzeko partidie eskatze genuen guk, eta hori eintzan kendu proposamen hortatik.
hirugarren proposamena, gobernu honek etxexona oposizioei. Batzordin, bozkau genuen, aurrekontu hori, eta aztenio intzineten. Eta batzorde bertan, galdetu zen, plenoako eukiko dugu aztentzizue? Eta erantzuna izan zen, ez dakiu, gurie ondik obio da. Eta berrize, esan genuen, adostasunik espaldima dao, aurrekontuik ez degotzeingo. O plenoik ez degotzeingo, esan zen. Otabi arratzaldin, laugarren proposamena bialdu zitzaizuten, esan ez, prez gaude, 20.000 eurosek faltadinak jartzeko, bakendute beste partide batetiken. Eta era horta, eskatzen ituzten, 249.000 euroek eman itxezitzaizuten. Proposatzen zen, emendakin bat zartzie, oinein deun bezalaxe, eta erantzune, ota iruen etorri zen, horrekin adosetzen detela, kentzezan partidie etzinotela zentzua hundik topatzen, gaur esan dan bezalaxe, azkoitea baikuk esan duen bezala, baina, amore emango zala, eta eskatzezan azan, bazarrebidik nola utze gelditzezin, 15.000 euro jartzeko, eta komunikaziotik 15.000 euro kentzeko, eta baite konpromiso danak kentzeko, bai zuenak eta bai guriek. Ota iruen hori etorri zan eguardiko 12 ingurun, eta udal gobernu honek pentsauzun ordurarte hortaz ezerretzan itzein, garbi etzan ezerrezan, eta 249.000 euro eman da zaudela, egixe da, 249.000 euro xek emateko partidak nundik kendu ze murriztu udal gobernu honek erabaki dula, baina iruditzezikun berriz emoitzen azti eta gehitxo zala, otairu zan azkeneko eune plenue deitzeko aukeri ez zeuena otamarrien plenua leizeko, eta erabaki zan, komunikau zan imelez pleno deialdirik etzala eongo, komunikazan hori komunikauzikon azkoitia bairi, beak bialduzulako email hori, komunikauzikon EH Bilduri WhatsAppez pleno deialdirik etzala eongo, WhatsAppez pare bat galdera jasonitun eta telefono zeotzintzikon EH Bilduko ordezkasei, eta nik uste esplikazio danak emantzizkola zeatik etzan pleno deialdik eongo, eta pleno deialdik etzan eon. Urtiola bukauzan, komunikabidetan, EH Bilduk ez du erten, ez du lako nahi, nahi ezan, hemen bakoitzek ertetzeu ertetzie interesatzezako ni. Guk bai ezan, erten deunin iruitzezakula, erantzun bat eman bergendulako ertetze gendula, eta erantzun bat eman ezatetanin, azkoitia baik bazaretan, eta erten indulako, eta horri erantzun bat emateko ikuste genula berra zauelako, horreatik erten deula. Eta urtia zidan ontan, bigarrengo aztin, geuk bialdu gendun WhatsApp bat, bialde erdixei, esanez, bilduko alginen berriz, aurrekontun gurun hitzeiteko. Eta holaxe, bilera bat ingendun ostegunien, 11 uste zala, ez dauket kalendazu hemen, baina, juntau ginen, eta berriz ze puntutan gauden intentau gendun hitzeikie, eta ikusitxe ze puntutan gauden, eta ikusitxe bate, momentuz adostasunik etzeuela, berriz egin gendun, 5. proposamena bialduzun, udal gobernuk oposizioi bialduzizon, etzauen berrize esanez, gure proposamena da, lehen ezan gendun bezala, 249.000 euro osek osoik emateko emendakin bat falta da, 20.000 euro falta die, beraz, 20.000 euro osek emateko prez gaude, lehen ezan genuen bezalaxe, bakarrik aldaketa bat ingenun, eta zan, konpromisotatiken, batiek kentze gendula, parrokisei 1.000 euroko dirulaguntzie ematie. Hori da, ez genuna eskeni laugarrengun, izentzala 20.000 euro osek jartzie. Horren erantzune emateko elkartu inginen, berrize, eta horreke huelta bat eukizun. Eta huelti ezan, berrize 15.000 euro komunikaziotik eketzie, eta
zea jartzie, eta, bueno, hori udal gobernu honek esan zuen horraino aiatze zala berrize. Osea, eman da zeuden, 299.000 euroek eskatze zienak, eta berrizazio baldin magendun nondik kendu eta nondik ez kendu, eta konpromizueke zeuek eskatzen zen ituzten, danak sartute zauden, eta gure pare bat konpromiso gelditze zien bakarriken, bueno, esan genuen gu momentun hor gelditze ginela, eta hor etorri da adostasune, emendakin hau sartzeko, eta esan deusten bezala, bison aztentzixue lortzeko. Orduan, nik uste udal gobernu honek harturaz jokau dula. Osea, gobernatzeko prez gaude minorixen, ez detuzte maiorixen gauden bezala gobernatze deunik, hori percepzixuk izen leike. Eta bai egixe da, konpromiso asko betetzeke daudela, eta zuk hor liste bat esan dezu. Baina nik uste danak nola dauden eta zeatik dauden bezala eta eiteke, badanokeala konstiente. Ezkai parka esango eta adibidez, nik ez dut uste urratzik ezin dela eman ezin dugu esan. Proiektu inde daukeu, eta bizilagunekin bildu geanin, eta ezkaitekukin bildu geanin, danok bildu gea. Ordu nik uste informazio berde zutena ematezatzutela, eskatze zutenin, eta ez nago batea doz ezateanin gehiengun gaudela bezala gobernatze dula. Etzat iruitzen, ez da gutxi xoike. Orduan, hola jundien negoziaketak, arduriek guri ezan aurkeztina, bai, eta prez gaude, horrek eukileik etxun ondorixuk asumitzeko ere bai. Esan duen bezala komunikabidetan eta zarrera registrune badaukeulako, herritar batek salaketa bat jarri dula. Bueno, aldundixen aurrin eta arartekun aurrin salaketak ez diza jartzen, jartzeiek kejak. Baina, bueno, gero ja horri ze izen ematexon bakoitzek, baina, bueno, ikusiko dugu hortiken zerretortzean, nik esango,tena da, ez gea udal bakarra, aurrekontuk urtarrigin onartzea guzenak, eta listi dauket, azte hontan, zenbat udaletxetan onartu berdien 2026ko aurrekontuk, eta badaki beste batzuk ondikene, ez dauzkebenak onartute. Legik ez du jartzen zen motiboatiken, ozez motiboatiken, legik jartzeu onartu inberdila. Batzuntzako etikuo izengoa arazo teknikoatiken ez onartzie, eta gure kasun, udal gobernuk beak erabakidulako plenu ez otzeikie, ez da ainetikue, demokrazixe aigea kalte eiken, ez detuzte. Baina, bueno, hori da bakoitzek ekeun lekturia. Nik usteet guk aziratiken garbi jokau deula, garbi esan deula zeintzan gure azmue, eta bueno, iritsigean puntoa. Nere ustez, negoziaketie muturreaino eman da, osea, 249.000 euro eskatzezin, eta 249.000 euro eman die, hortiken aurrea, nundik endu, nundik zea iken, osea, ezke hortako, behin baino gesotan esan usten. Udal honek ez du nahi opozizun aurrekontukin gobernau. Orduan, bueno, hortako gehiengo daukezute, gobernaulik ezute bai ezueke. Orduan, bueno, horraino junda. Zagit, bat ematek bueltan zozen nahi duen ezatie, Janire, ez? Jose Joaquin? Ai. O argi hilatzi nahiko genduke guke. Bueno, prozesuen hola juntan argitu dezunin, guk kontu bat hobeto argitzire nahiko genuke. Abendun, otairun, egin genuen proposamena guk, eta ez dakit, etzen duen esan, zehartik etzen duen onartu, urtarrilaren 14 arte. Hor, 3 aste pasaudie, zuen erantzun ipe. Guk egin genizun proposamen nahi. Ni uste arte hortan, 3 aste luze hoxetan aurrekontuk lehen bailen onartzeko zehose gexo enlik ezala. Gure proposamenak zehati onartu zitu usten jakin ondoren eta ez gara azpertuko esaten, zure erabaki horrek herritarra eskaltetzeko, egun bat nahiko izan gendun adostasun bat lortzeko. Eta beraz, luzapen hori bintzet gure arduri ez dela azaldu nahi genuke. Bestalde, oposiziotik ez ginela jaizten geure oposiziotik, hori alago zehose komenta dezu.
Bueno, guk gehiengo geneuken, herritarrantzat aurrekontu hobik, eta etzikon buruti pasaure etxen, legia etzen dunik beteko. Eta gutxixo hondik hori txantaje bezala ibiliko zen dunik. Lehen esan dugu, baina ez dakit, garbiu geldi uspaldima, legi betetzik oposizioko beste alderdi xoi eskubidik urratzi dakarrela. Guk onartu ezin, eta legi bete bazenu inongo arazorik gabe onartuko zila aurrekontu horiek. Onartu bertzin datatan, hau da, 2008ko abendun otamika baino lehenuo, eta guk baite gehiengu izan da ere, alare, negoziatzen jarraitu deula, zuk oinarte sekulein ez dezun bezala. Lehen hori esan deu, zu batematekin adostasune eta gehiengu lortzezunin, hor bukatzea zuen negoziaketak. Guk alare, gehiengu eukitzere, gehiengotik negoziatzen jardun deu zurekin, abendu gotairu arte lehen, eta gero zuk geldiune hori pasaute gero, urtarrien 14tik, 16 bitertin. Eta azkena, zergatik ezkan guk hartzen gobernatzen ezatezu, eta, bueno, zu gutxiengun aurkeztu zinen kargura, jatxe bilduta gu bezalaxe, hori lehen hori uste esplikadula Asierrek, eta, bueno, oinarte zunei bezala junta dana, baina, bueno, gutxiengun gobernatzik onolako kontu ekartzeitu mai gainea, eta guk ez dizu izango zerren berdezun, baina beste aukera batzuk ere badaurela uste jakin badakizula. Eta, bueno, azkenin bukatzeko eta, bueno, esan dako dana laburbiltzeko eta prozesu guztixe 6 klabe zehatzetan azaltzien nahi genuke hemen pasadoan dena. Bat, oposizioko bi taldeak bat egitea. Arrazoia oso simplea da. Aurreko urteetan adostutako aurrekontuak behin eta berriz ez direlako bete. Bi, gehiengoak aurrekontu hobeak izan arren negoziatzen jarraitu dugu. Guk helburu zehatz bat geneukan, herritarrentzat aurrekontu hobeak lortzea, ez taktika politikoa. 3. Alkateak jakinaren gainea legea ez betetzea, Legea betetzea besterik ez genion eskatzen alkateari. Legea bete balu, ez litzateke atzerapen hau egongo. Plenoa deitzeko derrigortasuna du, eta pleno horretan aurrekontuak onartuko ziren gehiengo bat zegoelako. Baina legeak ez betetzea erabaki zuen eta ondoren aurrekontuak blokeatzea. Demokrazia alde batera utziz eta oposizioari bere lana egitea oztopatuz. 4. Aurrekontuen luzapena. Legea bete ez izanak aurrekontuen luzapena dakar eta horrek berekin daraman proiektu berrien eta lehendik zeuden batzuen atzerapena eta baita izendatutako laguntzen atzerapena ere. 5. Herritarrak kaltetu. Herriko alkate batek legeaz betetzea oso larria da, baina interes politikoengatik herritarrak kaltetzea are larriagoa. Eta 6. azkena, puntu honetara iritsi ondoren, 2006ko aurrekontuak onartzea erabaki dugu, guk eskatutako partida guztiak onartu direlako, baita guk udal gobernua jarri dizkigun beste baldintza batzuk ere, eta beti bezala, batipat, desadostasun politikoen gainetik herritarren interesa jarri dugulako. Bale, Asier bai. Bai, ez aklaratzeko bakarrik 3 puntutan. Bueno, batetik, gu ez geha legin interpretazioa zurronki eta zuzenki betetzen alde guk. Gu uste du Espainiko, legien aplikazio Espainiko judikaturati datorren egin askotan ezer gutxi esplikero daikela legedixen ingurun. Egixe da, legedixek hori jartzeuna jartzuela, baina bueno, guk horretan ez dugu hainbesteko garrantzik ematen legie betetzien hau ez, baizik eta ematezin prozedurak edo pautak. Eta ustet, azkenengo urtetan ikusi da bezala, aurrekontuek abendun otamaikan onartzeko iniziatiba bat eta ohitura bat badaola herri hontan, eta gure iritziz hori da saltau dezutena. Legin interpretazio ez, baina hori da guretzako saltau dana. Beste herri batzutan, igual martxun onartuko ia, otzailen onartuko ia, urtarrilen onartuko ia. Baina gure herrixen badago ohitura bat, abendun otamaikeako onartute egitzea, eta guk iruditzezegu horrea ez gala helau. Bigarrenik, axioma bat da azkenin planteatzen aizeana, demokrazixe gutxiengu gehienguen aritmetika da. Eta aurrekune zeak esan du, eta kasu hontan, iaz adostasunea hilau ginen bezala, iaz tasa eta zergatan adostasuna iritsi zineten bezala, hor dago
politikan eta demokrazien aritmetika hori. Emate joen kopuruen arabera ze batasun lortzeko gaitasun egun. Eta urten, arrazoi ezberdinatik eta esan duen bezala, oposizioak gehiengoa genuken. Orduan, onartzea gehiengoa alde da honin, baina kontra da honin, bai. Esan legedi esen zaiguk ez dixo belduko, baina bai ikuspegi demokratiko batetik irutzezikun aurrekontuk aurkeztu inbertzila, bendun otamaik aurretiken. Eta, bueno, igual, borondate hori ikusi izkeo, beste fleksibilidade eukileike bestin artetik. Baina hasieratik abia puntu bezala ipintze baldin ma, oposizioko alderdi batek, abstentzixu berdet, nik aurrekontu esek kudeatzeko hori ez da demokratiko gize. Hori gure iritziz, txantai bat eikia. Eta hirugarrenik komunikabideetako, nik uste komunikabideetako, alderdi bakoitze legitimoa nahi uneteko, eta nik ez ziot hortan, zentzu hortan ezer esango, baina komunikabideeta saltatze duen nolago kasuk uste emateiela. Herritar batek baita ere, basalaketia sartzea. Eta uste oso kontu arriskutsu dala baita, porque gatoz azanun, tasa eta zergak, beste Espainiko herritar batek sartu zizkigun baitea salaketia, eta momentu bat iritsi lehikela udalan funtzionamendu eguneroko blokeoin lehikela baita ere herritan. Orduan, ustet udaletik gure ardura politiko bezala baita ebitagen berritula bola hori, elur bola hundi bat bihurtzia, eta herritarrake azkeni bere gain hartzia olako zeak. Eta, bueno, komunikabideetan esan da zuek ezerreinez eta besti egiten utziez, eta, bueno, azkenin giru gaiztotu jo, eta gu ez gea horren alde guk, uste dugu beste modu batzuk eta beste bitarteko batzu baudela gauze konpontzeko, eta hoitxe argitu nahi nitu. Bai, bueno, azkenakin hazite, gure ez gea oso komunikabideetan ertetzeko unzaliek, baina, bueno, bakoitzek bere pertzepzixotiken ertetzeunin, eta guk hola sentio izen deu, kasu hontan bizi izen deun negoziaketie. Azkoitia behiri erantzunez, esan du, hien 14 arte zuek eindeko proposamenan erantzunik etzen utela jaso. Neuk esan dut ontxe, telefonoz itzein nula EH Bildukin eta esplikazio danak eman nizkola. Nik pentsau ernun zuen artin ez deustela itzein 14 arte emandako esplikazioa? Ez da gehi. Nik batekin itzein nun, egize da bisokin ez nula itzein, eta beste negoziaketa danak bisokin jarrike ingenula. Kasu hontan, WhatsAppez mezu batzu jaso nitun, eta WhatsAppez erantzuten hasi berrin, telefonozet otzeiki erabaki nun, eta telefonotiken esplikazio danak eman izkon, zerreatiken ez ziten iruitzen onartzeko moroku esan emandako zuek eindeko proposamen hori. Esplikazio hori eman zan. Neure txoka iritzen esan zenunin, ez nula esplikazioik eman, esan zenunin, baina esan nun, ostra, nik itzein nun, baina nik inekin, zuen artin itzein zenuten, ala ez. Ez nakin bezala, 249.000 euro esetan, zenek ze eskaudun, o zenek ze estun eskau, hori zuen artin gelditzea. Eta esan deustena, bai, zuek gehiengoen lortu zen dauke zeuken duten aurrekontu batin, baina baita legitimu da, gobernu honek ezatie, guk ez deun nahi opozizioko aurrekontukin zehaitie, gobernatzie. Orduan, nola gure eskumena dan aurrekontuk aurkeztie, gure eskumena da aurkeztie. Gure eskumena da. Legi jartzeu, otamaikako onartu inberdila. Bestela, prorroga hoiteiela. Legi jartzeu baite, foru araue jartzeu, azaroak, urriak 15. Bueno, fetxa hori, baki bazko itzein deu, eta ez dakit udalik daun hori betetzeunik. Baina, bueno, ez dugu aurkeztu, bale? Ez dugu aurkeztu, iruitzezikulako, opozizioko aurrekontukin ez genula nahi gobernatzie. Eta hor, intentau, eta hor garbixek izen geha, hasieratik. Eta hor intentau deu, eta jungea onartzen, eta punto bat topatzea jungea, eta aiau geha, punto horta. Bueno, jazta, eta aurkeztu diteu, lotu dienien. Hoxe indeu, eta beste urtetane, berdine indeu, intentau, udal gobernu honek gobernatzeko morokuk dien aurrekontuk onartzie. Eta hortako, urtero, junin berri zen geha lagatzen, eta onartzen, baten, obestien partidak.
Aurten, bisok bat egin etorri zinetelako, eta gehiengo daukezutela, ezate zenutelako, eta daukezutelako, iruitzezaku guri muturraino eman dala. Muturraino zer da? 249.000 euroko partida danak onartu dila. Konpromeso batzuk ezartu diteula guk? Bai. Baina behin baino esotan esan dizutet, eta ikusi dezute, gure aurrekontuk zemateaino emateun, eta 1.350.000 euroko inbertsisuk daude sartute, eta inbertsiso hoxetan gehiengo bat bazuek eindeko ekarpenak die. Eta guk jarrita geneuzken partida asko kendu berrezen diteu, egize da konpromizukin noin bete indeiketeula. Orduan, nik ustet gure aurrekontu batzuk eukitzeatiken, obio dalako eukitzie urte ozun aurrekontu prorrogauekin lan hain berrin, ustet danok egin deula hemen zeditzeko esfortzu bat, danok dakiulako aurrekontu batzuk eukitzie prorrogauekin eotie baino obio dala. Orduan, nik uste danon artetik egon dala hemen emateko zea, gero ja, bakoitzek eukileike percepzizue eta zea, nola jundaan hori. Baina, nik uste danok hemen esplikau diteula, esplikau erreko gauzedanak, eta bosketikin hasiko gehala. Orduan, lehengo esan detan bezala, emendakine daukeu. Orduan, emendakine, 20.000 euro kendu, antiko berditut, ez da letzen da, udal eraikinen eraikinak zaindu eta gordetzeko hortiko 20.000 euro kendu, eta bi gaztu partida sortu, 15.000 euro lokalak etxe bihurtzeko araudia eta lehen solairuko lokalet 0 kotara jaizteko, zehaiteko horko azterketa bat eiteko, eta 5.000 euro kale nagusitxe peatonalizatzeko azterlana, eta hori lanketa hori eiteko. Eta bezalde, memoritik, esan detan bezala, eleizeko teiatu konpontzeko 1.000eko diru laguntzie parrokiseik entzie. Hori da, hiru alderdixok firmau deun emendakine. Orduan, hori onartzeko aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, unai emaitza, mesedez? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai. Abstentzioa, PSE, beraz, onartuta. Orduan, emendakine onartute nola geldiudan, ja aurrekontue bozkatzie dagokigu, eta irizpenak ezateun bezala, irizpenin daukeu lehenengo puntue, behin-behingoz onartzea Azkoitiko udalak 2026ko ekitaldirako izango duen aurrekontua, 18.710.000 eurokue, bigarrena da, behin-behingoz onartzia, eta 18.710.000 euro hontan, aldaketa hori ongo litzeke, txertau errekue, esan deuna, eta memoritike beste hori kentzie. Horrekin aldaute gelduko litzeke. Bigarrengo puntu da, behin-behingoz onartzia, Zubiaurre Elkargune Institutun aurrekontue 1.167.000 Hirugarrengoe, behin-behingoz onartzia, Azkoitia Lantzen, Sozietate Anonimoaren aurrekontua 3.606.162. Laugarrena, behin-behingoz onartzia aurrekontu konsolidaue, 22.108.000 eta 37 eurokue. Eta gero ja, ondoren guk die, 21.2003 foru arauek esateu, 15. artikulun, udalbatzarrak aurrekontu orokorrari hasierako onespena eman ondoren, jende aurrin jarrikoala, Gipuzkoako aldizkari ofizialin, udaletxeko iragarki olean, eta gehien zabaltzen den egunkarian iragarri ondoren, 15 egunez jarri ere, eta epe hori bukatuta, erreklamaziorik ez bada izan, berrez ere ipiniko dala, osatzen duten aurrekontu guzti-guztia kapituluzka laburtute, iragarki olean eta Gipuzkoako aldizkari ofizialea. Orduan esan duen bezala, oina 15 egun neko epie ongoa, boletinin aurkeztean etiken, jartzean etiken, alegazizuk o reklamazizuk aurkezteko. Ez palitzezke ongo, behin betiko sonartzioa. EH Bildu, Azkoitia bai eta PSE, beraz, onartuta. Aurrekontu onartu diteu. Eta hirugarrengo puntua pasauko gea. 2026 ekitaldirako Azkoitiko udaleko langileen plantillaren eta lanpostuen zerrendaren onespena. Gaur kontura gea akats bat eukideu. Eta plantille eta errepeti bialdu die, baina irizpena komotal ez da bialdu. Orduan, irizpena batzordeako zeuen bialdute, eta berdine da. Bakarrik aldaketzazakona da, batzordeko bozketie
ez dala azaltzen batzordea bialdutekun. Baina bozketan esango dugu aho batez onartu zala, eta aurrekasek, eta zuzenbide oinarrisek, eta bueno, ez daudela. Baina bueno, neuk normalin arratzaldin goizin preparatze plenue, eta ez nintzen kontura hau falta zala, eta neuk jakinarazi dixot idazkasei, beste inok kontura dute baldin mazon, ez duzar esan bintzet oinarte, eta proposatze deuna da, irizpen hori baiezkotzat ematie, balezkotzat ematie batzordekue, eta beraz, irizpena jartzeun bezala, onartzie, plantille lanzerrendie, eta plantille organikue eta lanpostun zerrendie. Ezan, ez dixo olako lehen urtine onartu gendun, 2008 gero aldaketa bat egin ginon, gizarte langile baten lanpostu sortu zalako, eta oin itxeison aldaketie da, atzena onartutekuei hizkuntza irizpidiek aldatzie. Lege berri bat ekarten du, eta oin arte hizkuntza irizpidiek bat, bi, hiru eta lau bezala nombratzezin, eta oin ja, B bat, C bat, eta nomenklatura hori aldatzie. Orduan, baliokidiek jarri egin ditu bate, HPS-ek, dala hizkuntz politikako zerbitzuk jaurlaritzakuk eta legike jarri ditu baliokidik zein din, eta baliokide hosek egin ditu egunera hau lanpostun zerrendan. Orduan hori izango litzeke bozketa jarriko genuna. Zerbait izateko, Janire, ez Jose Joaquin? Bai. Bai, bueno, ea lanpostu zerrenda hontan, oin kanpo teknikari bat aurre ikusi dugun bezala, etorkizun hurbilin, olaste behintzet, partaidetza teknikari bat azaltzean, eta, bueno, momentuz behintzet gure baiezko botu bango jo. Ezkarrek asko, Asier? Ez, bale, bozketan jarriko dugu. Aldeko bozka? Hale, hau batez, onartuta. Laugarren gue daukeu, 2008-2008 Azkoitiko udaleko diru laguntzen plan estrategikoaren onespena. Bueno, 2000 haure batzordetik pasaute daukeu, eta aurretik eukideu, legik eskatzeu diru laguntzak emateko plan estrategiko bat euki berdala, eta aurrekue 2008 bukau intzaku, eta hain proposatze deuna da 2008-2008 plan estrategiko hau onartzie. Aurrekun nantzekue da, bere klausula hauekin, eta komentau gero urtero egunera hoike deula, berritu ite deula aurrekontun jartzeteun diru laguntzen kantidadin arabera. Gaur planteatze deuna da, 2008ko aurrekontu onartute daukeunez, aurrekontu horta egokituteko diru laguntza lerru jartzeteu. Bai izendunek eta bai lehiaketa por konkurrentzia nola da euskeraz, deialdi publikoekianin aurkezteien diru laguntzata. Departamentuzka banauteotea, eta gero bakoitzin, lerro bakoitzek dauke bere izena, ze helburutako dan, ze ondorizo nahi din lortu, urteko kostu zein izengoan, finantziazizue nundik lortzan hortako dirue, eta esleipen prozedurie nola izengoan. Batzutan lehiaketa eta beste batzutan izenduna izengoala. Orduan planteatze deuna da hori onartzie, plan estrategiko hontan irizpenien da hauxe onartzie, zinmaz. Ez dakit, batematek zozezatuko duken, Jose Joaquin? Guk herriko hainbat elkarte jasotzen dituen diru laguntza izendunek aurrekontu hau onartuz bagenu, momentuz behintzet ezingo lituzke jaso, hau izendak guk aurrekontu onartzeko arrazoi nagusinetako bat, eta plan honi bai esku emango xogula bai. Oin arte motibo horrek negoziaketatan da ez dikerten, oin entera batxu danok prorroga hauek ze ondorixo dauzken, eta oin, Vale. Asier, zozateko? Ez, vale. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Bozgarrengo puntu daukeu, kultura eta festak arloko diru laguntzen berariazko oinarrien aldaketa. Hemen esango dugu, 2008an, diru laguntzan oinarri orokorrak eta espezifikuk onartu genitun plenotik, hor lanketa hundixe intzan, eguneratzeko lege dire diru laguntza danak, eta lehengo urtien onartu gendun, 2008ko abendun,
onartu genuen kiroletako dirulaguntzen oinarrixen aldaketa bat. Berriz oinarrixek egin genitun, 2008 kiroletako dirulaguntzak, beste oinarri batzukin deialdixek einal izeteko. Garai hartan, 2003 onartu ziren kirol eta kulturako dirulaguntzan lerru esan, dana bat zan. Lehengo urtin ja, kiroletakuk aparte jarri diteu, orduan proposatze deuna da, lehen kirola eta kultura zana ja, kultura bakarrik laga eta festakin laga. Orduan, 3 dirulaguntza lerro desberdin egongo litzezke hemen, alde batetik daude urteko ekintzetako, kultureko urteko ekintzetako, bestaldetik daude kultureko ekintza puntualetako dirulaguntzak, eta baite festatako dirulaguntzak. Orduan, alde batetik eitxe oinarrisek pixket egunerau, kiroletako keindin bezala, batiz bat, ekintza puntualetako eta festatako lehen deialdixek nahiko zurrunek izetezin, epe batin ezkauerra egotezan, eta hor, gero gertatze zikun igual, elkarte matek beste ekintza mat organizau erbaldin mazun, dirulaguntzin nundik eman, eta orduan aparteman berrizetezikon, orduan ingoana da, deialdixe zabalik euki, eta harta, urtin zier sortzeienak eta lerro hortatik emateko aukeri eukitzeko. Orduan, 2008ko abendun kiroletakuntzaten genuen bezala, oin kultura eta festatako berdinekie proposatzea. Zerbait izateko, nire? Bai, aldaketak berrezkuek eta zentzuzkuk dila ikusite guk alde bozkako dula. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bai, guk gure zalantza argitzeko eta nahiko tarte izen dugu, eta ongea kulturako teknikasekin, eta, ez dixo, aparteko eragozpeni ikusten, eta ez bozkako gula. Eskerrik asko. Ezerrez. Ezan, irizpen hauek antolakuntzatik emateik eula, dirulaguntzak dielako eta oinarresek eta dielako, baino bere herritarrak batzordien bere garaxen aurkeztuek izen ziela eta esplikazio danak han eman ziela. Orduan bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. 6. puntua pasatzegea, behin betiko onezpenen berri ematea, eta behin betiko onezpenetan daukeu, 2025ko urriaren 29an, udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betiko onartuta gelditzen die, kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko 3 zenbakidun espedientea, eta Elkargune Zubiaurre Institutuko kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko 2 zenbakidun espedientea. 7. puntun daukeu aurrekontuari buruzko informazioa, hainbat aldiz esan deun bezala, aurrekontue prorrogaute izen da, eta prorrogauteko aurrekontu horri ajuste tekniko batzuk egin zaizko, eta hori aurrekontu hori ja martxan dao, ajuste tekniko esekein de, eta bi aldu zatzute baite kapitulozka beti bezala, urtarrien egoera hontan, nola daon, oin aurrekontue behin onartute, prorrogauteko aurrekontu hori dana berrizea ajustau ingoa onartu diteun partida zenbatekota, eta gero, otxailin, ingoie, eukiko otxailin ez, behin betiko onartu berdalako, baina, gero ja eukiko deu, 26ko aurrekontu egunera hauen nola dijuen. Eta pasatzea 8. puntua, galderreguak, janire, ez Jose Joaquin, ez da, azier, ez da, zazpiterdiz denin, bukautzat emate dugu.